Gaurko evangelisua irakurten dodanean, ia beti datorki gogora behin bateko jasoeratxo bat, gertaera bat. Ez daba asmatutakoa, benetan gertaturikoa baino. Ikastetxe batzuetan, orduko 8 urteko batxilerra amaitutakoei, ohituri euken argibide batzuk emotea. Euren karreria eta horretarako unibertsitatea edo zein ikastetxe, ahal zanonduen aukeratu egiesan. Horretarako, fakultate edo karrera bat eta besteko irakasleak etorten jakezan karrera horren barri emotera. Behin, erlijioso bat etorri jaken. Bere arrazori gogorrena hauxe izan zen, begira. Karrera hori, eta ni dinotzuedan lekuan aukeratzen badozue, bidea zabalik izango dozue, puesto on bat hartzeko, diru asko irabazteko, hor ikasi dabenak sekulako soldata daukez, eta sekulako begirunea eta izen handia dauke alde guztietan. Etorkizun ezin hobea. Hori entzundako ikasleetariko batek esan eustan, bere bizitzako lotzarik handienetarikoa izan ebala erlijiosoarek olako gauzak esaten jardune banean. Berbaripez, ikasketa areek, ikasleen gizatasunerako egokiak izango zian ala ez, edo besteentzat onuragarriak izango ziran, edo gizartearentzat mesedegarriak izango ziran, edo herria jasoteko balio izango ete eben, edo beste guztientzat zerbitzu on bat izango ziran, ala ez. Berbaripez, horretzaz. Erlijioso izan arren, argi dago evangelioaren iritsietatik urrun ibilizala. Da neri hori, esan eustan, ikaslea, ostera, evangeliotik askoz be urrago egoala. Ikasturtearen hasieran gagoz, ze helburu, ze arrazoi jartzen deutzegu gurasuok, ero maisuok, ikasleak jotake ikasten jardudagien, edo ikasketa honek edo besteak aukeratu dagiezan. Gero indarra izan daiula, beste apaino gehiago izan gaitezala, diruz bete gaitezala, gure iritsiak eta jarrerak zeintzuk, olakoa izango da gure giza izatea eta zer esan ipez gure kristau izatea, edo ez izatea. Evangeliotik ur egongo gara, gizaki osoago egiten alegintzen bagara, duintasunez bizial izateko ikasten badugu, besteentzat onuragarri izateko, gizartea hobetzeko, gure herriaren alde zerbait egin ahal izateko, horretarako ikasten badugu edo alegintzen bagara. Gaurko evangelisuan, sekulako erakutzia emoten deutze Jesusek bere ikasleei. Apaltasuna eta zerbitzua. Kristinoak kristau izateko besteen alde jokatu behar dau. Besteen zerbitzuan jardu behar dugu, hau da, txikienen evangelioa gaitatutako umeen alde. Hori dinozko evangelisua berak. Umeak zerbitzea,
hau da, behartxoa zerbitzea eta lagunurko guztiak zerbitzea, Kristo bera zerbitzea dala. Eta hori gure bizitzako arlo guztietan. Hortxe dago gure kristutasunaren neurria, edo hortxe ikusiko da Kristo izatea aintzakotzat hartzen dugun ala ez. Zelakoak garean badok borren barri, gure onura bakarrik guk bilatzen sarri. Jesusen barri onak deusku iragarri, gaitezala danentzat gu onura garri.